Lidergoaktiz, duela 17 urte Gasteizen sortutako enpresa da, gizartean bizkarreko minak ekiditzeko eta tratatzeko asmorekin. Arazoa gainditzeko mugimendu terapeutikoa erabiltzen dugu, baita fisioterapia teknikak desberdinak ere. Gure ustez, fisioterapia arloa asko handitzen ari da, baina ez da hain ezaguna lan aktiboaren garrantzia min edo arazo hauen aurrean. Eta guk gai honetan aditua gara. Kontratazioan kurrikulumak usten dizkiguten pertson guztiak entrevistatzea ohitura dugu. Pertson hauei beti eskaintzen diegu klaseak probatzera etortzeko aukera gure metodoa erakusteko asmoz. Normalean, denbora asko inbertitzen dugu gure langileak prestatzen segiraupen luzeko lanpostuak eskaintzen ditugulako. Eta nola bilatzen ditugu gure langileak? Normalean LinkedIn, Euskadiko Fisioterapeuten Elkargo Ofiziala eta Euskal Herriko Unibertsitatea erabili izan ditugu langileak bilatzeko. Gainera, unibertsitatetik praktikak egin dituzten ikasleak kontratatuta geratu dira gure metodoa zein innovadorea den ikusi eta gero. Generoaren gaiari dagokionez, fisioterapia arloan gaur egun emakumeak nagusi dira. Gure enpresan 14 lankide gara eta hauetatik 9 neskakara. Baina guretzat ez da hain garrantzitsua adina edo generoa, baizik eta ikasteko gogoak izatea. Gaur egun lan asko dagoen sektore bat da. Gizartea gero eta kontzientziatuagoa dago zaintzean eta minak ekiditzean, horrezegatik fisioterapeutak gero eta lan eskari handiagoa dute. Batez ere, arazo muskuloeskeletikoetan espezializatuak direnak. Baina gure enpresak ere, beste enpresa desberdinetan formakuntza eskaintzeaz ere arduratzen da, asko hasi gaitezken eremu bat izan ere, Euskal Herriko eta Penintzulako hainbat enpresa gure zerbitzuak eskaintzen ari dira, orain arte egiten zena baino ikuspegi praktikoagoa eta pertsonalizatuagoa dugula uste dugu. Horrezegatik, etorkizunean landu behar den sektore bat da. Mugimendua erabiltzen duten terapia desberdinak ezagutzen dituzten fisioterapeutak bilatzen ditugu. Gainera, gaur egun jarduera fisikoan lizentziatuak eta osasun arloa masterra duten kideekin kontatzen dugu, ze hauek rekurtso desberdinak izaten dituzte eta gure metodoa komplementatzeko oso garrantzitsuak dira. Administrazio arloan bideatzen ditugun perfilak administrazio auxiliarrak dira, eta bezeroen arretarako, fakturaziorako eta agendak antolatzeko oso garrantzitsuak dira. Gaitasun eta trebetasunei dagokionez, batez ere baloratzen dugu enpresarekin konpromesua izatea, bestei laguntzeko ilusioa, eta komunikazio gaitasuna ezinbestekoa da, ze normalean mina duten pertsonekin lan egiten dugu, eta perfil honekin komunikatzea ez da hain erreza. Azkenik, taldean lan egiteko kompetentzia importantea da guretzat, ze lankideen gandik ikastearen garrantzian sinesten baitugu. Eta, anekdota gisa, enpresan kontratatu genuen lehen langilea, pertsona bakar batekin hasi zen lanean zuzendutako klase batean 2 hilabetez edo 3 hilabetez, eta orain 450 bezero ditugu, eta lehen langile hori eskolako zuzendaria da.